antzume, bere amarekin bizi zirenak. Egun batean amak esan zien. Nera noa eta ez ireki atea inori. Inori ere ez. Bale, ama. Ez dugu atea zangani. Oso ondo, bano. Otsoa, kanpoan zegoen eta esan zuen. Antzume jango ditu. Atean jo zuen. Norda! Eta txikiak esan zuen. Ez da ama. Ama dauka agotza fin-fina eta zu lakal-lakala lehenmendik. Otsoa oso haserre oiotegira joan zen. Arrautzak jatera oso onak omen dira agotza finatzeko. Gero, berriro bueltatu zen. Nada! Ama naiz. Erakutsi hanka. Ez da ama. Ama dauka hanka zuria eta zuen pentsa. Orduan otsoa oso haserre errotara joan zen hanka zuritzeko. Hanka zuritu eta gero berriro bueltatu zen etxera. Nola. Ama naiz. Erakutsi hanka. Bai, ama da. Orduan txikienak atea zabaldu zion. Otsoa sartu zen eta hasi zen jaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Txikiena erlojuan izkutatu zen. Otsoa tripa bete ondoren lokuluska botatzera joan zen. Ama etorri zenean, amak otsoari sabela zabaldu zion. Eta sei antzumeak atera ziren pos-posik. Amak txikiari esan zion. Elkarri hasia. Amak harriak sabelan gorde zizkion. Hori ezazu. Eta izkutatu ziren. Otsoa esnatu zenean, esan zuen. Zelako tripako guria. Ura batera noa. Otsoa ibaira erori zen eta ito egin zen. Orduan, 7 antzumeak eta bere ama
abestu zuten. Atxu!